Bez, zergaren igoeraren aurrean, etxebizitzen salmenta hazi eginda bigarren hiruhilabetekoan. Euskadin esaterako 7%. Ministerioak emandako datua da eta baieztatu egiten du orokorrean estatu osoan goranzko joera dagoela. Espainian igoera 29%koa izan da. Nafarroa da salbuespena, salmenta 30% jaitsi da. Iazko garai berberarekin alderatuz berriz, Euskal Autonomia Erkidegoan etxe salmenta 52% igo da. Erosi ordez, alokatzea da beste aukera bat, baina oso aukera garestia izan ohi da, are garestiagoa ikaslentzat. Euskal hiriburuetan logela baten truke 350 euro ordaindu behar dituzte. Donostia, Bilbo eta Gasteiz, 3 hiri unibertsitarioetan ikaslei batez beste, 353 euro kostatzen zaie logela bat alokatzea. Donostia da garestiena, 374 euro logela. Ondoren Bilbo, 351 eta azkenik Gasteiz, 304 euro balio du. Gero eta ohikoagoa da etxebizitzaren jabeak ikaslei pisu osoa alokatu beharrean logelaka egitea. Gainera, jabe askok etxe agentziei jartzen dieten baldintzetako bat da pisua ikasleentzat izatea. Gian Gipuzkoakoa dira, Goierrikoak edo Nafarrak edo Bizkaitarrak, Donostian dutena bigarren etxebizitza bat eta udaran etortzen direnak. Orduan, neguan oso egoki etortzen zaien, hori alokatzea ikasleei. Bestek batzuk izaten da fiskal asuntoengatik. Iñaki, Ortubia Imobiliariakoa, Amara eta Paula psikologiako ikaslei Donostiako Amara auzoko etxebizitza hau erakusten aurkitu dugu. Con balkon, tiene vista despejada. 4 logela, egongela, sukaldea eta komona ditu. Bakoitzari 250 euro kostatzen zaio eta gainerako gastu guztiak aparte dira. Egia dela, Donosti pizka bat garestiagoa dela denok dakigu eta orduan hau espero genuen. Nosotros hemos tenido la suerte de que hemos encontrado un piso de cada una con una habitación y nos sale a 1.000 euros que entre las 4 son 250. Dagoeneko merkeago edo garestiago ikasle pisurik gehienek badute Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat urte honetarako jabea.